eta Julen Arzuaga dugu, hain zuzen ere, Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea, pantailaren beste aldean, eguerdion. Bai, eguerdion. Bueno, ikusi dugu, ez da, Iñigo Cabacasen auziaren harira irekiteko barne ikerketa hori, bertan bera gelditu dela, itxitzat ematen duela segurtasun sailak. Bueno, zer esango zenuke auzia artxibatzeko moduaz? Bueno, guretzat atzo kolpelatza izan zen, decepzioa handia hartu genuen, jakin genuenean, agerraldi horretan itxita zegoela lehenago ere bide penala zegoen moduan orain bide judiziala eta bide disiplinarioa, espediente hori ezala aurrera jarraituko eta bertan bera geratzen zala eta entzun genituen azalpenak horretarako guztiz onartezinak iruditu zitzaizkigun, lotsagarriak eta gainera batzuk gezurretazkoak ziren, ez? Esaten zen ezinezkoa zela barne ikerketa bat egitea, bakarrik zentratzen dalako epaiketa penala pean egon diren 6 ertzain eta ertzainburu batean, baina eske ardurak asko zabalagoak izan ziren, jende askoz gehiago dago hortan inplikatuta, eta hoien espediente disiplinarioa zabaltzea guztiz posiblea da, borondatea behar da horretarako, eta hori da hain zuzen ere guk ikusi ez duguna, borondatea jarraitzeko, eta Cabacas familiari egia eta errekonozimendu eta reparazio eta justizia ja ez, gutxienez egia emateko aukera hau izten dute. Denbora pasatu da, 10 urte, egia da 10 urte hauetan, ertzain batzuk, jubilatuak, beste batzuk ezgaitagoak izan dira, esaten dudan moduan, hau ez du saihesten, barruan, ikerketa hori egin beharra, eta benetan esaten dut, hau decepzio handia hartu dugu, atzuko berria jakin genuenean, bertan bera geratuko zala ikerketa. Izan ere gogoratu behar da baita ere epaileek esan zutena, ez, auzi honetaz, ertzaintzaren oldarraldian neurrigabea eta bidegabea izan ez dela, gogoratu dezagun, Cabacas auzian kondenatu bakarra dago gaur-gaurkoz, itxitatzen ematen dute barne ikerketa, baina oraindik galdera asko dago argitzeke. Bai, hori da, epaitegiak berak esaten zuen epaian, falloa da, bakarrik ertzain batek zurt gabetasun profesionalagatik sortutako giza erailketa, homizidioa burutu zuela, baina beste ardura asko agertzen dira epai horren egitateen errelatuan, ez? Esaten da, ikerketa eskasa izan zela, horrek egiko du arduradunen bat, kudeaketa protokoloak urratu egin zirela, hori nork urratu zuen, barne ikerketak esan beharko luke. Deskoordinazioa, irregulartasuna, desproportzionaltasuna, bidegabea izan zen karga, hori argitu beharko da. Zergatik izan zen bidegabea eta nork dauka hontan ardura. Hutsegite horiek argitu beharko ziren eta horretarako prozedura bat orain alde batera botatzen dela, eta nik egiten dudan irakurketa da impunitate eskema bat inposatu nahi izala, enkubritu nahi zirela ertzain guzti hauek, ez bakarrik epaian agertzen diren auzipetuak 6 eta zigortutako bat, baizik eta hemen jende asko dago inplikatuta, eta ez dute jarraitu nahi, nolabait, kubritu nahi direlako ardura guzti horiek. Impunitatea aipatu duzu, baita ere aipatu dugu Josu Erkorekaren argudioak zeintzuk izan diren, ezta? Epaitutako 5 ertzain horiek jadanik ez direla ertzaintzaren parte. Guzti honek ez aldu, ez baian jartzen, kolokan jartzen era batera edo bestera, ertzaintzaren barne ikerketak duen erabilgarritasuna. Zein izan daiteke alternatiba? Pues alternatiba oso gutxi geratzen direla nik pentsatzen dut. Nik pentsatzen dut hemen estrategia bat eraman dela, atzo Erkorekari esan nion, oso ondo etorri zaiela, batzuk jubilatzea, beste batzuk ezgaitasun zertifikatu hori lortzea, horrela
inolako ardurari gabe izten dalako hau bidea. Haserretu zanerekin, baina nik jarraitzen dut pentsatzen, eurentzako oso onuragarria izan dela, 10 urtetako bide judizial luze honetan zehar, nolabait akomodatu ahal izan direla ertzain guzti hauen egoera pertsonalak, inolako zigorrik, inolako santziorik, baina ez hori bakarrik, bide disiplinariotik ere egia bat ere atera behar zen, familiari zor zaiona, badauzkate barne mailako dokumentuak, badauzkate informazio guztiak, euren esku dago dana, barne mailako informazio guztia daukate, eta ikerketa hori guretzat guztiz beharrezkoa zen. Horregatik, berriro esaten dute, ni decepzio handia neukan atzo, honen inguruan galdetu genionean, ni pentsatzen nuelako, esango zidatela, martxan dagoela, edo martxan jarriko dutela, behin epai irmoa dela, eta ja kasua bide penala agortuta dagoela, eta ni bai pentsatzen nuen, hontan, esfortzu bat behintzat egingo zutela. Tamalgarria izan zen atzo, jaso genuen berria. Eskerrak aldetu genuen, bestela guztiz oharkabean geratuko zen itxidura faltsu hau, baina berriro esaten dut guztiz lotsagarria, osteno esan nion atzo Erkorekari, eta berresten dut hori sentsazioa eta hori irakurketa. Hori da beraz egoera. Julen Arzuaga, Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea, eskerrik asko gurean izateagatik.